Bueno, ezagutzen dugu ja, atomo hidrogenoideen autofuntzioak, eta orain sakonago aztertu nahi ditugu, sakonago ezagutu nahi ditugu. Zeintzuk diren, honek dituen zatiak eta zati bakoitzak zerekin lotuta dagoen. Bueno, horretarako zentratu egingo gara ekarpen radialarekin. Ze harmoniko esferikoak ja oso ondo ezagutzen ditugu, orduan horiek alde batera utziko ditugu, eta momentu zati erradialean zentratzen gara. Lehenengo eta behin, hementxe zati erradialeak bi zenbaki kuantiko ditugu, n eta l, eta kontutan hartu behar dugu, ateratzen den emaitza bat dala, n l baino handiagoa izan behar dugula. Eta n zenbaki kuantikoa da zenbaki naturalak, zeroa izan ezik, da bat, bi, hiru, eta l, gogora ezazue, zenbaki naturalak direla, zero barne. Orduan, esate baterako, n-ek l-ren balioak mugatzen ditu. N baterako, bakarrik dugu l berdin 0 balioa. N berdin birako, bi balio ditugu posible, 0 eta bat. N berdin irurako, iru l-ren balioak dira posible, 0, bat eta bi. Bueno, hori kontutan izan da, oraintxe aztertuko dugu hementxe agertzen diren zati diferenteak, eta hasiko gara azkeneko zatiarekin. Hementxe daukagun ekarpen hause, hauek ditugu Laguerreren polinomio elkartuak. Laguerreren polinomio elkartuak ditugu. Eta, bueno, hauek badaukate oso ondo ezagutzen dira, eta badaukate adierazpen itxi bat. Kuriositatez jarriko dizuet zein den Laguerreren polinomioen adierazpen itxi hori, bueno, izatez, nahiko iluna dinot arraroa da, ze hemetik ikustea zein den hauek izango duten polinomio hauen adierazpena, nahiko zaila da. Bueno, hala ere, badaukagu adierazpen honekin, guztiak atera ditzakegu, eta hori, igual kasu batzuetan erabilgarria izan dezakegu. Baina nire asmoa ez da hauek adierazpen hauek buruz ikastea, ez horrelako bakarrik jartzen dute hementxe kuriositateak noizbait behar izan ezkero, erabiltzeko. Bueno, hauek dira, hau daukagun, hauek dira Laguerreren polinomio elkartuak, adierazpen honi Rodriguezen adierazpena deitzen zaio, eta baina niri batez ere interesan zaidana da honek dituen polinomio hau daukaten ezaugarri batzuk bai buruan eukitzea. Lehenengo eta behin. Polinomio honek duen gradua hause da. n-l-1. Eta graduekin batera nodoen kopurua. Hau da, polinomio hauek daukate n-l-1 nodo. Eta hori importante izango da, ze fizikarekin lotu egin dezakegulako. Bestaldetik, polinomio hauek R0-rantz doanean konstante batera doa. Beti daukate termino independiente bat. Eta hori ere importantea da. Bueno, hau da nire ustez Laguerreren polinomiotaz jakin behar duguna, ze gero, zer esanik ez, ikusiko dugun bezala, hauek, polinomio hauek edo funtzio hauek tauletan agertzen dira, eta behar izan ezkero horretara joan gaitezke hori aztertzea. Baina importantea da ere, hala ere, hementxe barruan dauden hainbat zatiak ezagutzea. Gero, daukagu beste hauz. Hau da irabazten duena R infinitorantz doanean. R infinitorantz badijoa esponentzialki txikitzen da funtzioa. Eta hori da atera genuen adierazpena, gogoratzen baduzue, hori da atera genuen zuzenean errodien ekuaziotik abiatu ginenean R infinitoko ekarpena kontutan hartzean soilik, atera genuen emaitza esponentziala genuen berredura negatiborekin. Hau da, interesantea ikustea nola zenbat eta n handiagoa izan, orduan geratzen zaigun berredura gero eta txikiagoa dugula, eta horrek izan nahi du gero eta astirago doala 0-rantz. Logikoa da nola baitez, zenbat eta n handiago izan, mailak duen energia handiagoa dugu, beraz, gero eta ez dago horren lotua. Ez? Eta gero zaren eragina interesantea dugu.
zenbat eta z handiago izan, berredura aldiz ja dugu handiagoa, ez? Beraz, gero eta lokalizatuagoa dago, eta arinago erortzen da zerorantz R handiagotzean, ez? Hori ere logikoa dugu, zenbat eta z handiago izan, nukleoak elektroren gainean egiten duen erakarpena handiagoa dugulako, eta beraz, horrek egiten du elektroia gehiago lotzea. Gero bestaldetik daukagu ekarpen hauze. R zerorantz doanean, hau bat dugu, esan dugunez hau konstante batera dijoa, termino independentea duelako, beraz, geratzen zegoen ekarpen bakarra hauze dugu. R zerorantz doanean, funtzioa doa R ber L bezala. Baita, hauze zen atera genuen beste limite hauze egiterakoan, atera genuen beste emaitza hauze. Eta honek esaten digu nolakoa den funtzioa, hori, R nukleotik hurbil gaudenean. R ber L. Eta L-erekin duen menpekotasuna. Honen arabera ematen du zenbat eta L handiago izan, nukleotik hurbil duen ekarpena gero eta zenbat eta txikiagoa izango dugu. Zenbat eta L handiago izan, R txikia denean, hemendik geratzen zaiguna da, zenbaki txikiagoa geratuko zaigu, bai? Beraz hori ere importantea dugu buruan eukitzea. Zenbat eta L handiago izan, nukleotik hurbil daukagun ekarpena txikiagoa izango dugula. Bueno, eta azkenik, daukagun ekarpen hauze, hau ez da, horren importantea da normalizazio konstantea, ze honek bete behar duen normalizazio baldintzak betetzeko, ez da? Bueno, orduan, hauek dira autofuntzio hauetan ikus dezakegun zati diferenteak, eta hauek bai direla importanteak, nire ustez bai buruan argi ukitzea nola dijoan R infinitorantz, nola beste R ber L-ren ekarpena dugula, gero hementxe ditugula beste polinomio batzuk, polinomio hauen gradua dala n-l-1 eta nodoen kopurua berdina dugula, gero polinomioen adierazpenak zeintzuk diren zehaztasunez, hori ja ez da horren importantzia hauek eta tauletan eta egoten dira, esatu baterako. Hauek dira, adibidez, n balio batzuetarako daukagun polinomioen edo uin funtzioen adierazpenak. Adibidez, gora ezagu ze esan genuen. Lehenengo zenbaki kuantikoa da n eta bigarrena dugu L. Orduan, n berdin bat badugu, L bakarrik izan daiteke 0. N berdin baterako bakarrik daukagu funtzio bat. Hori izango litzateke oinarrizko egoera. Eta kasu honetan daukagun gradua, Laguerren polinomioen gradua n-L-1 zen, orduan gradua ikusten duzuenez n-L-1 0. Orduan bakarrik daukagu konstante bat. Horregatik hementxe daukagu alako polinomiorik, ez? Bueno, hori dugu, beraz, n berdin bati dagokion funtzio bakarra. N berdin bi badugu, orduan ja, L izan daiteke bat, eta hau da daukagun funtzioa, edo L izan daiteke 0. Beraz, hauek izango dira N berdin biri dagozkien bi uin funtzioak, eta goikoa da N berdin bati dagokion funtzio bakarra. Bueno, hemen esate baterako, hemen ere ikusten dugu nola, zati esponentziala ikusten dugu, R ber L, kasuan R ber bat ekarpena dugula, hemen Laguerren polinomiorik ere ez dugu ze daukagun gradua ere 0 dugulako, n-L-1 0 dugulako, aldiz hemen bai dugula R ber L-ren ekarpenik kasunetan ez dugu, ze R ber L dugu, R ber 0 bat dugu, hau izango litzateke Laguerren polinomio elkartua, zati esponentziala dugu, ikusten duzuen hementxe nodo bat daukala, nodoren balioa atera dezakegu, zenbaten bi A0 zati Z izango litzateke. Bueno, eta horrela guztiekin, ez? N berdin 3 ditugunean
n berdin 3 daugagunean, jarri dezagun hementxe n berdin 2, n berdin 1. Orduan, L-ren balioak izan daitezke L2, L1 edo L0, 3 balio posible, eta hemen ere baztertu dezakegu ze gertatzen den. Lagrange polinomioa kasu honetan honen gradua da 0, beraz ez da agertzen. Honi dagokion Lagrange polinomioen gradua dugu 1, honi dagokion Lagrange polinomioa gradua dugu 2, guztietan ikusten dugu nola esponentziala dugun, eta hortaz gain daukagu R ber L-rekin doan beste ekarpena. Hemen ez dago, ze R ber L, L0 dugulako. Bueno, orduan, hauek dira autofuntzioak eta autofuntzioiek tauletan agertzen dira, eta bar, eta, bueno, urrengo pausua, hauek hobeto ezagutzeko izango litzateke honen adierazpen grafikoa egiteko eta nodoen eragina hobeto sakonago ulertzeko. Baina behintzat, hobeto ezagutzen dugu autofuntzio horretan agertzen diren ekarpen diferenteak eta ondo ezagutzen dugu eta posible da karakterizatzea ze itxura, ze forma duen limitetan, bai? Nukleotik hurbil, R0-rantz doanean, eta nukleotik oso urrun gaudenean, R infinitorantz doanean.